Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Atzokoa urteko egunik zoriontsuena zela esanez hasi genuen saioa atzo, eta egun hori iruzur bat zela esanez amaitu. Gaurkoan ordea ez dugu iritziz aldatuko, izan ere gaur ekainako 21 musikaren festa ospatzeko eguna da. Bai, la fête de la musique, eta egun honek nola ez irratian du bere jatorria. Musikaren festa Joel Cohen musikari estatubatuarrak irudikatu zuen 1976an. Garai hartan Radio France Music irratian lan egiten zuenak. Cohenek kate honetarako Saturnales de la Musique egitea proposatu zuen ekainaren 21 eta abenduaren 21 bi solstizioetan. La vie, le temps peut-être, serment déchus et lettres, rêve déçu passé, il est des phrases damnées qui m'écorche la bouche, me froisse les pupilles, me hérisse ses louches, les ailes et les papilles, les avaries du cœur, c'était tous les jours. J'ai passé l'heure autant le dire sans détour. Au pas, j'ai quelque peu de mal avec les mots d'amour. 1981 urrian, Maurice Fleuret Frantziako Kultura Ministerioko musika eta dantza zuzendari bihurtu zen. Jack Langek hala eskatuta. Frantsesen kulturo ohiturei buruzko 82ko ikerketa batean ondorioztatu zuen bi gaztetik batek musika tresna bat jotzen zuela. Eta hori jakintzuenean jendeak kalera jotzera ateratzearekin hasi zen amesten. Lehen aldiz 1982an gertatu zen hori Parisen eta Fête de la Musique izena jarri zioten. Orduztik jaialdia nazioarteko fenomeno bihurtu da. Egun berean ospatzen dena 120 herrialdetako 700 hiritan baino gehiagotan. Eta noski Euskal Herrian ere ospatzen dugu festa hori. Donostian adibidez, musikaren eguna dela aprobetxatuz adarra saria entregatzen dute. Aurtengoa, Zea Maiz taldeak jasoko du. Pentsamenduak joan egin zaizkit egunarekin batera, iluntasunak hartu egin nau negar malkoa. Gau ilun honen azken arnazketaren azkenengo segunduetan nik ere oiukatu egingo dut munduak. Festarekin jarraitzeko Ondarroako Beikozini aretoan kontzertuak eskainiko dituzte. Bengo eta Sua taldeak ariko dira eta kontzertu honetarako sarrera doako izango da. Eta festa izugarria egingo dute Baionan. Bertako musikaren festak 25. urte hurrena baitu aurtengoa. Eta ospatzeko hiriko 25 txoko hartuko ditu festak. Askatasun, Jacques Port, Monto, Pasteur, Patxa, Polbert edo Errepublika plazetan edo Moserolatean adibidez. Walk Not, Alexander Big Band, Clement Casau Trio, Xiberrutz, Baionan kantuz, orain bat, Josteta Abes batza, kanta gurekin, medikoak, aizegoa, buaminak, bueno. Haze egitara mardula ekipo. Orgireno, ezin gibeltxuan, haintzinatu behar minio txarrontan. Haintzinatu behar minio txarrontan. Haintzinatu behar, bizitza espani hueltako. Egia esan, berezia izan behar da, musikaren egunen jaio eta musika zure ogibide bihurtza. Bueno, ogibide bihurtzea soilik ere berezia izan behar da jaio. Baina, gaurko egunez, adibidez, Jose Manuel Arturo Tomás Txao Ortega jaio zen. Nor? Manu Txao, gaztia. Claro. 1971 ekainaren 21 jaio zen Parisen ama bilbotarra eta aita Lugokoa, ies egin behar izan zuten frankismo garaian. 14 urte zituela sortu zuen bere lehen taldea eta orduz geroztik ez da gelditu. Arrasatera etorriko da uztailean eta segulako arrakasta lortu du dagoeneko albisteak. Atzera 7 urte eginda topatuko dugu Manu Txaok Euskal Herrira egin zuen azken bisita. Orduan Lizarran aritu zen 2016ko abuztuan. Eta orain Arrasatera etorriko da uztailaren 9an. Burutik eta Eire taldeekin. Sarrerak 20 minututan agortu ziren. Clandestino por no llevar papel.
pa' una ciudad del norte yo me fui a trabajar. Mi vida la dejé entre Ceuta y Gibraltar. Soy una raya en el mar. Jarrai dezagun, sarrerak minutuetan ez, segunduetan saltzen dituen beste artista batekin. Gaurko egunez jaio baitzen Lana del Rey, Love, hemendik. Estatu Batuar abeslari, konposatzaile, poeta, ekoizlea eta beste gauz asko ere bai. Bere estilo malenkoniatxu eta erromantikoagatik da ezaguna, eta baita ere bere bideoklipen estilo zinematografikoaren gatik. 6 aldiz izendatu dute Grammy sarietarako eta behin urrezko Globo sarietarako. Oso ezaguna egintzen bere Summertime Sadness abestiarekin, udara triste guztien ereserkia, eta gaurkoan oso identifikatuta sentitzen naiz berarekin. Gaurtik aurrera egunak motzagoak izango dira eta. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Drum my hair up real big, beauty queen style. Inoa, oraindik egunak luzeak dira. Ez duzu baimenik argi faltak sortzen dizun tristuraz hitz egiteko. Gainera, behin eta berriz aipatzen ari garen bezala, gaur musikaren festa da, ezin gara triste egon. Bueno, ni pixkatini horekin nago zen, dena ere ez da zoriontasuna musikaren egunean. Adibidez, gaurko egunez, Elvis Presley bere azken kontzertu eman zuen. Ameriketako Estatu Batuetako Rapid City hirian izan zen, eta 2 hilabete beranduago hil egin zen. Elvis gizagua. Entzule mesedez lagundu, ez dakit zer egin bi trixe pare hauin. Sé que hay cosas que me digo que no tienen que pasar, se despiertan del olvido, vuelven para hacerme llorar. Yo me quedaría contigo 1, 2, 3 noches más si no hubiera roto el hilo. Ojalá volver atrás. A ber, zer daukazue? Tristura aktiboa ala pasiboa? Nik pasiboa eta masiboa. Nik aktiboa. Jean-Paul Sartre bera ere nastu egingo zantzuekin. Eguna ez berdin sumatuaren Sarteren goragabeak zehozeraztu zuen. Eta bai, sentimendua berdina badaren elkarrekin gaude. Gaurko egunez jaio zen Jean-Paul Charles Max Sartre, frantzesezko idazlea eta filosofoa izan zen, existentzialismoaren adar marxistaren erakusgarria eta 20. mendeko intelektual nagusietakoa. Euskal pentsalarietan eragin handia izan zuen gainera. Eskiz den teori des emozion idatzi zuen 1939 emozioen gaia landuz. Eta bertan esaten zuen 2 tristura mota daudela, pasiboa eta aktiboa. Zuena ez dakit zer den, baina ez zait bat ere gustatzen. Eta gainera, ni bezala honek ere literaturako Nobel sariari uko egin zion, 1974an, broma txar bat. Suediako akademiari gutun batean azaldu zionez, errekonozimentu eta saririk ez onartzeko araua jarri zion bere buruari. Bere ustez, gizakiaren eta kulturaren arteko loturak zuzenean garatu behar baitziren instituzioetatik igaro gabe. Miss my kissing, you'll be so sorry when I'm away. Now you're gonna be lonely, just for me only. 'Cause you know, honey, that you had your way. And when you leave me, you know it's gonna grieve me. You'll miss your little Eddie some of these days. Oraingoz, jazza jotzen dut. Ez dago melodiarik, notak bakarrik, astindu laburren begira da. Ez dute atsedenik ezagutzen, ordena zurrunak sortzen eta suntsitzen ditu, iniz bere onera itzultzeko. Berez, exizitzeko astirik utzi gabe. Korrika, pilatuta, kolpe lehor bat eman eta suntsitu egiten dira. Heldi nahi nituzke, baina badakit bat geldiaraziko banu, nire atzen artean soinu zital eta iaun bat besterik ez litzatekela geratuko. Haren eriotza onartu behar dut, eriotza hori ere nahi izan behar dut. Impresio latz edo indartsuago gutxi ezagutzen ditut. Horrela deskribatu zuen Sartrek jazz musika. Agian musikaren egunean jaio izanak artearekiko zaletasun berezi bat eman zion. Bagu ez ginen musikaren egunean jaio, baina kultura aldarrikatzen jarraituko du. Musikaren festa da, asteazkena eta beraz badakizue horrek zer esan nahi duen, ez? Musikarena izango da, gaurko eguna. Musikarena. Zure antzera, nintzo naiz orain, zuri niongo baimenik eskatu
gabe, txira luze beltza soinean. Zure antzera, bizi naiz orain, ia lurra ere utitzen duen. Ibil beditarrak datoz, aurrekoan udarako bira aurkeztu zuten saretan, baina guk ezin izan dugu itxaron. Bigarren kafea hartzera etorriko dira, beltxarga beltza orkesterakoan lehenengoa hartu baitzuten dagoeneko. Eta tarte berri bat estrenatuko dugu. Jendea burutik jota dago. Ara! Kontatuko dizuegu, jendea ze gaizki portatzen den kontzertuetan. Eta doinuetatik aratago tartean, Iskander Fernandez elkarrizketatu dugu. Ba, Iskander Fernandez ikusiko ez ze tipo berezia den egunen batan abestikutxun guztien zerren egingo dugu eta historiako playlistik heterogeneena aterako zaigu Iskanderren hauek batzen baditugu behintzat. Goazen musikaren festa ospatzera ekainak 21 ditu gaur eta asteazkena da ongietorri guztioi. Bigarren kafera, naiz irratien zarete. Zuekin, Jaun Andreok, Popeye Marinela, Gartxot, unsain letona, arratsaldeon. Arratsaldeon, ekipo. Ze kamiseta guapak errizan. Gaur kiston kande biak izan dit. Enao inoiz elegante, porque gaur denak gaiz eskite esaten elegante, no, orduan beti zabar. Oso tipo elegantea, ze. Nio gaur zea elegantea eta Marinela. Bakizu, portuan bizitzaren ajean, kaian, barkatu. Zuekin, Jaun Andreok, Olivia baino Newton John goiuri ez izarandi, arratsaldeon. Olivia kolorez jantzita. Bai. Eta Olivia kolorearekin bat eginda, kasualidadez, baino konjuntatu xamar etorri gara, tira izketan ari zaizuen, hau inigo asensio lurbide naiz gaur, bigarren kafeak 613 du, arratsaldeak 4 eta 17 minutu, ekainak 21, gu 3, baina Leicester beste 3, hortxe ate inguruan ikusten ditugunekin, 6 izango gara, eta horrengo 2 orduak gustora asko igaroko dituegu zuekin. Horixe, ongitorri, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Jauziak min egin zion, konorterik gabe utzi zuen. Eta gaurko saioa abiatu aurretik noski, edo abiatzeko modu bezala, edo dagoeneko abiatuta dagoen saioa jarraipena emateko, iniz ez dut oso garbi edukitzen gure sarreraia saioaren parte den, gure maite dutakote diren, ondoren hasten den saioa, bigarren kafearen trago bakoitza bada kafe. Beraz, aurrera egingo du. Baina zeinek erabakitzen du hemen inigo guk, ez? Guk, ez da? Bai. Hau zer da. Orduan, hasiera, jarraipena, edo... Kafekrazia bat da, kafekrazia. Hau, hasiera, jarraipena, eta bukaera ere bai. Kafekrazia honetan beraz aurrera egingo dugu. Sartu lasai, beldurri gabe, ora isili datoz, hemen ametxareta eta ibai, baina sartu lasai. Bi aukera dauzkezuean, inguruko txoko hartan eseritzea, hemen gurekin mailan eseritzea, segiton soinu probarekin hasiko gara. Aretan biolin zarba dago, nahi baduzu, konpontzeko moduan utzi dizugu. Gartxotun zain letona zein da zure maite duta? Pixkat musikaren egunaren arira, pentsatzen aritu naiz trenean, eta aste honetan ere maite duta izan da rebaibalaren kontzeptua, azalduko dut. Badakizue, musika berria edo egunero entzuteko joera daukagu ez, gehienok, ateratzen diren talde berriak, disko berriak, baina beti era berean badago iraganera joan eta ez dakit nola esan, garai batekin lotzen dugun musika edo musika taldeak. Eta ez dakit zergatik, Spotifyek niri ematen dizkitalako sorpresak eta inoiz ez dakit nola esaten den, shuffle edo xufle edo nastuta ateatzen dian zehabietan batzutan, esaten den egoera horietako bat pasazait. Orduan, aste honetan Spotifyek Inkubusen abesti bat
gomendatu dit, ez dakit duela gutxi hemen jo dutelako eta algoritmoa oso eroa delako, baina bueno, horren arira pixukidearekin batera, eduki dut, Xabierrekin batera, aste honetan, 2000 urte hasieran numetalak izan zuen loraldi horren berrikusketa bat. Ni berandu harrapatu ninen, baino, eta inkubus ez da numetala, baino nik pixkat garai horrekin lotzen ditudan talde sortak, ez? Eta, disfrutatu dut, hola, ez dakit. Galtzakin zaizkit pixkat erori eta zabalago jarri eta zapatia handiago eta burua astintzen egon naiz, inoiz ez bezala, gogoratuz, 2000 astapen horietan ze izaki klase nintzen, ez? Orduan, nire maite duta da, egunero sentitzen duan maite dut bat, baina musikak pixkat duen gaitasun hori, revival gaitasun hori, ez? Iraganeko hori modu batean edo bestean, gaur egunera ekartzekoa. Orduan, pozik ibili naiz. Baina, ja bueltatu naiz talde berriak deskubritu eta hemen begira da aurrera, atzera aldan gutxina. Gartxot, atzo elkarrizketa bat izan genuen, solasaldi bat izan genuen saio honetan, eta galdera bat egin genuen, entzuleari egin genuen, eta gure artean ere egin genuen. Doministikoa desagertuko balitz mundutik, eta bapatean zuk ez duzu doministikurik egiten, inork ez du egiten. Atxixa, bai. Zenba denbora beharko zenuke konturatzen, desagertu dela? Zenba denboran kontura jabetuko zinateke? Ostras. Ez dakit, nik ez dakat hola pertsonei bai, baina ez dakat alergia berezik. Orduan, ez dakit, igual, zuk esan ezian enintzake konturatuko. Ez dakit. Matxiz! Ez dakit. Nik ere hori, nik 15 urte esan nuen. Hemunen baten, tu bat zeltzeatik, atxiz eta zeta. Bako xoxe. When it suddenly hit me, I just have to let you know how I feel. We live together in a photograph of time. Now look into your eyes. Eta zure maite dut zein dago, Juri? Aurrekoan ari nintzen pentsatzen, maite dut ez bat izan zitekeela, lokartzear zaudenean, bapatean pentsamentu batek edo esnatu egiten zaitu, eta hitzartu egiten zara, eta esaten duzu, loa galdu dut, eta hain gertu negoen lo hartzetik, ja ez nagoela, eta ze gorroto sentsazioa sortzen duen honek, zerbaitek, hori, iratzartu zaituelako. Baina, aldi berean, konturatu nintzen, ze polita den. Adibidez, norbaitekin izketan ari zara, WhatsAppez, lokartzen ari zara, eta konbertsazioa hain interesgarri jartzen da, esnatu egiten zarela, eta loa pixkat galtzen duzu, baina bosta xola, konbertsazioa loa bera baino askoz garrantzitsuagoa delako. Eta aurrekoan, nengoen horrelako konbertsazio batean murgilduta eta pentsatu nuen, ze sentsazio bitxia, hau izan daitekela maite dut ez bat, eta maite dut bat aldi berean. Eta hori elkarbanatu nahi nuen. Eta bide batez konbertsazioa zen, Salvadorri buruz, ze Salvadorrek 56 urte zituen hiltzenean, eta argazkiak ikusten badituzu, badirudi, pertsona helduagoa bat zela, urte gehiago zituela, garai hartan guztiek ziruditen asko zarragoak. Eta konbertsazio hartatik hasi nintzen, Uztapideren eta Basarriren eta Salvadorren eta bestein baten argazkiak ikusten, satorzulo batean guztiz murgilduta, eta lo ordu gutxi egin dituen, eren egun, baina oso interesgarria izan zen. Hortxe, maite duta. Egia esan horrelako maite dut sakon baten ostean nerea pixkate kutraskia geratuko da, baina tira, ez daukat besterik. Ez bestetan zu izaten zara horrela... Nik izan oituta gaude inigo, esan behar duen. Sartreren mailan zu jartzen zara. Sartreren mailan. Hau daude, Sartrea. Tira, txiste galde batera utzita, eta nire urbasoa lurrera erori eta hemen kiston putzua sortu dala alde batera utzita, ez da kabletara gile bildu. Ondo daude, lasai. Nik loarekin jarraituko dut maite dutean. Gaur hemen ginela gure estudiaren pare-parean aparkatu du, justu naintxe ibilbeditarrek aparkatu duten horretan, aparkatu du lehen pertsona batek. Eta bapatean ikusi dugu lo zegoela kotxean, asista egiten, lehioa pixkat irigita. Batean gehiagotan ikusi dut, ez dakit hori bera ote den, baina eta pentsatut maite dute hortik zabiltzala eta bapatean
utxune bat sortzen zaizu bizitzan da, kotxeko siesta tontori, 10-15 minutu lehioa pixkat iriki berogilegi zeukitzeko, da ziplo geratzen zarenean, ze horrek egiten du alako reset maravilloso bat gorputzean. Eserita zegoen, gaine, ez da? O etzanda. Etzanda, bai. Ez, aurrean zegoen, baino... Piskat erreklinau esatean hori. Atzera botata, eserleku atzera botata, eta lehiatila pixka bat irikita horrela haize pixka bat sartzeko, eta gainera uste dut pertsona hau igeltxeroa dela, beraz, pentsatzen dut goizean lan eta lan arituko zela, eta orduan, neke fisikoa dukiko zela, eta, bueno, bere loak asko poztu gaitu egia da. Eta Anthony and the Johnson zen Fistful of Love hau ez dugu moztuko, beraz, azken minutu hauek gozatu, eta segituan doinuetatik aratagon murgilduko gara Iskander Fernandezen gomendio musikalak entzungo ditugu, eta tarte horretan ibilbeditarrekin soinu probetan murgilduko gara. Beraz, zaudete hor, eta gozatu ze gaur musikaren egunak behar badu, bigarren kafean berezik izango da. La fête de la musique. Give me a little love. Give a little bit of love. Give me a little bit of love. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Hei, popon, hementxe Josh eta Jon. Garbitu belarria eta gozatu bila. Irratitik munduran, Xatoken Moura. 15 igande iluntzeko 9:00 Xatoken Moura, naiz irratian. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta, naiz irratian, igandero 3:00. Literaturaz bai, baina ez da inbeste. Gramofonoa. Estitzu Pinatxorekin. Estatu Batuetako hegoaldeko estatuetan barrena hasi dugu gaurko saioa. 1920ko ekainaren 14an Junior Walker jaio zelako Arkansasen. Saxofoi jotzaile bizia eta soul abeslaria bera. 78an hasi zena grabatzen Junior Walker and the All Stars izenarekin. Motown zigilu ospetsuarentzat. Eta disketxaren estilari eutsi zion zutabetako bat izan zen gainera. Bertako bertze artista batzuk interpretatutako kantuen bertsio potenteak grabatuz. Shotgun hau izan zen bere estreinako abestia. Junior Walker ezimertzekoa, 60ko hamarkadako soula ulertzeko. Minbiziak eramantzun, orain 28 urte.
Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Keep calm and bigarren kafea. Kaixo denoi, ongi etorri Doinuetatik Haratago podcastaren saio berri honetara. Badakizue astero hemen elkartzen garela, jendearen abesti kutxunak ezagutu eta sorte pixkatekin altxor berri bat barneratzeko. Aste honetako gonbidatua Iskander Fernandez da. Eta zer esan Iskanderri buruz? Iskander bada, nola esaten dunik, punto zero edo lehen aldiz ezagutu nuen une ura barkatu gogoratze ez dudan pertsona bat, baina badira urte batzuk lagunak eta ezagunak galera. Eta Iskanderren inguruan lehen gauza esango nukena da musikazale amorratu bat dela. Bistan da ezagutzen zuenak bere sare sozialei ere bistadizo bat emanez gero ikusten da ze joera duen beti disko berriak entzun, disko berri horiek sortzen dioten ez dakit bazirrara partekatzeko, eta egia esan energia handi eta oso positiboa duen musikazale amorratu bezala definituko nukenik. Gainera kontzertuak ere antolatzen ditu, kontzertuetara asko joateko ohitura du. Bueno, zer esan holtza gainean ez hainbeste, baina holtzaren bestaldean begiak eta belarriak beti adi dituen izugarrizko pertsona eder bat. Beraz, bueno, nik uste dut bereziak izango direla bere kantu kutxunak. Ez dakit klasikoetara edo joango ote den, baina kuriosidade handia daukat beraz, asko luzatu baino lehen, ea telefonoaren bestaldean, ze kantu gomendatu nahi izan dizkigun? Haupa, ni Iskander Fernandez naiz, eta eskatu duztie, nire lau kanta kutunei buruz hitz egitea, labur-labur, eta lehenengo kantarekin hasiko naiz. Guns N' Rosesen Strange abestia izango da. Eta zergatik, nik 1981 hasi nintzen musika entzuten, institutora heldu nintzenean, musika entzuten, musika irakurtzen, musika kontsumitzen, eta oso urte ona izan zen, urte horretan, ez dakite Metallica, Guns N' Roses, Red Hot Chili Peppers, Pearl Jam, Soundgarden, Pixies, Rem, bezalako taldeek disko argitaratu zutelako, eta ni bertan egon nintzen. Estanda hori nire ganatzeko, eta, nik uste dut, nik gero musikari buruz idazterakoan, edo idazterakoan izan dudan grina, garai hartatik datorrela. Zeke lehenengo kanta, Guns N' Rosesen Strange. When you're talking to yourself and nobody's home, kind for yourself. You can't end this world alone. Told you, babe.
getting much too late to find ourselves so far apart. I don't know how you're supposed to find a name there. At one walk, your eyes were gray. I'm gonna say that I never need you. When you took everything, said you took everything to me.
hortxe Guns and Roses talde itzelaren Stranged abestia, aurrera joan baino lehen, astu zaileno eta berak aipatzen zuen, bere lehen audioan, eman dizkizuet zenbat xetasun Iskanderren inguruan, baino ez dut aipatu berak ere asko idazten duela musikaren inguruan. Gogoan dut oraindik behin ez dakite bai, Bananasen nik jotzen dudan talde baten alako diskoaren iruzkin izugarri bat egin zigula. Gainera ez normalan egiten diren iruzkin horiek, baizik eta sakon eta barru-barruraino iristen diren horiek, beraz, musikari dion maitasunaren beste adierazle bat, ez? Hau izan da Guns N' Rosesen Stranged, egia esan, Guns N' Roses oso talde ezaguna da, ez dakit nola, glam metal, hard rock, heavy metal, ez dakit, fusio izugarriak burutu dituen taldea, baino, esango nuke, badela duela hamarkada batzuk, rock esango dut. Baina rockaren talde handi horretan, erakusle handienetako bat, ez? Nik ez dakat oso kontrolatuta talde hau, abesti hau ez duen ezagutzen. Historiaz ere ez dakit asko, badakit 80. hamarkadan inguruan erdialdean edo sortuko zirela eta geroztik egurrean dabiltzala, ez? Taldekideen aldaketa, gora bera, utzi, berriz bueltatu, garai onak atzean utzi eta kaso berriz bueltatu eta jendearen kritika jaso, baina urte eta hamarkada guzti hauen ondoren hor jarraitzen dute, eta nik uste dut badela historiako talde ezagun edo handienetariko bat, eta beraien ez dakit, utziko duten ondarea izugarria dela, ez? Abesti horrek balioko niri akaso beti izaten duen bezala etxeko lanak egin eta Guns N' Rosesi aukera bat emateko. Ea Iskanderrek bigarren kantu kutxu bezala ze ekarri nahi izan digun. Nire bigarren kanta Grateful Dead taldearen Box of Rain izango da. Eta kanta hau zergaitik, oso gaztean nintzen, lehen aipatut 1981 urte hori, eta musikari buruz asko irakurtzen hasi nuen, eta nahi nuen, guztia, edo al nuen guztia entzun. Eta sorte ikaragarria esan nuen, zen nire institutuan Pedro Elias Igartua izeneko kasetari bat, ingleseko irakaslea zan, eta berari esker hainbat talde ezagutu nituen, eta egun batetan eskatu nion Grateful Dead taldearen disko bat, eta berak zinta batetan alde batetik Grateful Dead eta beste batetik Jefferson's Airplane grabatu zidan, eta Grateful Deaden Box of Rain kanta entzun nuen lehenengo momentutik banekien kanta hori nire bizitza guztian nire alboan egongo zela, eta horregatik ekartzen dut ona. The sky. What do you want me to do for you, to see you through? For this is all a dream we dreamed one afternoon long ago. Walk out of any doorway, feel your way
days while going home. What do you want me to do for you to see you through? It's all a dream we dreamed one afternoon long ago. Walk into splintered sunlight, inch your way through dead dreams to another land. Maybe you're tired and broken, your tongue is twisted with words half spoken and thoughts unclear. What do you want me to do for you to see you through? A box of rain will ease the pain and love to see you through. Just a box of rain, wind and water. Believe it if you need it. If you don't, just pass it on. Sun and shower, wind and rain, in and out the window like a moth before a flame. And it's just a box of rain. I don't know who put it there. Believe it if you need it, or leave it if you dare. And it's just a box of rain, or a ribbon for your hair. Such a long, long time to be gone, and a short time to be there. Aukeratutako hirugarren kanta Smashing Pumpkinsen Quiet izango da. Eta zergaitik, agian ez da taldeko nire kantarik kutunena, baina bai egia da, bueno, bere garaian Smashing Pumpkins zitzaiela asko gustatzen, baina urteekin konturatu naiz nire bizitzaren parte izugarri bat direla. Eta ia zelen azaltzen dudan hau, baina nik gaur egun Smashing Pumpkinsen gitarrak entzuten ditudanean, norbaitek nire nerabezaroa geldiarazi izan balu, edo nire nerabezaroaren funtsa kristalesko poto batean utzean sartu izan balu bezalako sentsazioa sortzen dit. Eta gitarroietan hainbat oroitzapen gordeta gelditzen dira, eta zoragarria zeren geure artean gaur egungo talde batzuk, adibidez Espalakek, gitar doinu oso antzekoak erabiltzen dituzte kanta askotan. Así que Smashing Pumpkinsen Quiet.
Eta nire laugarren kanta Whiskey Town taldearen Avenues izeneko abestia izango da. Eta zergatik aukeratut, esango nuke hor, ez dakit, 30 piku urte dituzunean, edo 30 asko, bihurtzen zarela, ez dakit, pertsona goibel batetan, beti atxera begiratzen duena, bueno, bentsat kasuan horrela izan zen, galtzaileen inguruko erromantikotasun hori nolabait lantzen duzu zure baitan, eta garai hartan Amerikana eta folk asko entzuten nuen, eta lango karambola batetan Whiskey Town ezagutu nuen, Whiskey Town Ryan Adamsen taldea zen, eta hau diskoa Londresen erosi nuen, dirutxa bat ordaindu eta gero, oso garestia zen garai hartan, eta bueno, gaur egun oso merkeroz daiteke. Así que, bueno, azkeno kanta, Whiskey Townen Avenues kanta, eta diskoa Stranger Salmanak. Da. Agur. Agur Izkander bai, eta mila esker zure kantu kutxunak gurera ekartzagatik. Entzuleari ohar txiki bat, gaurkoan abesti batzuen inguruan ez dut oharra hondirik egin, abestiak luzeak zirelako, eta abestia bere osotasun eta esentzian entzutea nire aportazioa baino garrantzitsuagoa dela uste dudalako, baina ezin programaria gure esan, beste behin Izkanderri eskerrak eman baino lehen, eta berak ondo esan duen bezala, gaurko programari agur esateko Whiskey Townen Avenues abestia entzungo dugu, eta zuri entzule, eskerrik asko bestaldean egoteagatik, eta urrengo astean ikusiko dugu elkar. Beraz, Whiskey Townen Avenuesekin bagoaz. Aio! Know the cops here, they can't run down to your house. Sometimes I'll sit and wish I were somewhere else. So let's dim the daylights for us sweethearts that we are. Sometimes I find myself still lying in your arms. All sweethearts of the world are out dancing in the places where me and all my friends go to hide our faces. Avenues run one way, streets they run the same. Something in the air here still keeps me away. Know the cops here, they can't take me to your house. I'd get directions and pretend I was somewhere else. All the sweethearts of the world are out littering the bars, and I am still avenues from any place you are. You know avenues run one way, streets they run the same. It's gonna take a lot of shit for me. Stay away. Alako gozo amaitu da Izkander Fernandezekin gartxotun zain letonak izandako solasaldia, eta bertatik ateratako doinetatik aratagoa, arratsaleko 5 dagoeneko baditugu, eta bagoaz gure estudio zentraletara azken ordukoaren bila. Bertan da, gure lankide Egoi Belategi. Egoi, arratsaldeon. Bai, Egoi, ez zaio entzuten mikrofono hori iriki beharko dezu, zer horrek ezta? Orain, bai. Arratsaldeon, Egoi.
tarteka gertatu behar da. Arratsaldeon guztiei Nafarroara goa zuzenean, Nafarroako gobernua osatzeko negoziaketan, Geroa Bai eta PSNren artean sortutako ikamika bideratzen hasi direla dirudielako. Geroa Bai PSNri eskatu dio kontigo zurekin alderdiarekin hiruko bilerak izan aurretik elkarrekin zenbait kontu finkatzea postuen izendapena kasu. Bada, orain Maria Txibitek alde batera egin du eta bi alderdiak datozen egunetan elkartuko dira aurrez aurre Geroa Baik exigitu bezala. Nafarroan oraindik ere eta PSNez oraindik ere, PSNeko zinegotziek Nafarroako Ezker Batuari Kastejongo alkatetza kentzeko UPNri boto eman ostean, Nafarroako Ezker Batuak adierazi du Txibiteren alderdiarekiko konfiantza hautsi egin dela eta beraz neurri sendoak eskatu ditu konfidantza hori berreskuratu ahal izateko. Nafarroan jakin dugu baita ere gaurko egunez bertako auzitegi nagusiak eten egin duela Nafarroako gobernuak Opuseko Mirabai Eselredin eskolarekin zuen hitzarmena bertan bera uzteko erabakia. Hezkuntza lege berriari jarraiki sexuz banatzen dituzten eskolek diru laguntza publikorik ezin dute jaso. Foru gobernuak horregatik eten zuen hitzarmena, baina auzitegiak esan bezala orain erabakia eten egin du behin-behinean behintzat. Carlos Jimeno hezkuntza sailburuak esan du autoan ez dela aztertu eta ez dutela helegitea aurkeztuko. Esan dutenez, mami aztertu arte itxarotea erabaki du Nafarroako Foru Gobernuak. Yo que le traslado es tranquilidad y respeto, ¿no? Básicamente por las decisiones judiciales y el Gobierno de Navarra procederá a la ejecución del auto previa constitución del aval correspondiente por parte de los recurrentes, teniendo en cuenta que... Nazioartean, Floridako apelazio auzitegiak atzera bota du Pablo Ibarren defentsak aurkeztutako azken errenkurtsoa joan den apirilean ezarretako biziarteko kartzela zigorra baliogabetzea eskatzen zuena. Orain Pablo Ibarrek helegitea aurkeztuko du Floridako auzitegi gorenean apelazio gorteko 4. barrutiko auzitegiaren epai honen aurka. 2016an orduan berari ez egokion heriotza zigorra baliogabetu zuen organo bera da eta beti defendatu izan du Ibar errugabea dela. Amaituko dugu Kazkabarraren inguruan eta hauen kaltez hitz egiten astearteko Kazkabarraren ostean hondamendi eremu izendatzeko izapideak hasi dituen lehen udala delako Zumaia. Ipar Euskal Herrian kaltetuenak ibilgailuak eta baratzak izan dira, piperraren uzta, ezberetako piperraren uzta bereziki kaltetu izan dela dirudi, Kazkabarra dela eta Bortziriak da Nafarroan gehien kaltetutako eremua, bertan oraindik ere patxingorra botatzeko aukera badago. Errepidetan behintzat honetan lasaitasuna dela nagusi dio trafiko zuzendaritzak, beraz honaino momentu arratsaldeko 6etan bat egingo dugu berriz ere informazioaren ariaren 3. edizioan. Eskerrik asko Egoi Belategi, eta esan da bezala, arratsaldeko 6etan informazio gehiago izango dugu, hemen Naiz Irratian. Guk bigarren kafearekin aurrera egingo dugu, eta segituan buruen inguruan hitz egin behar omen digu Goiurik. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. It's just me, myself, and I. Solo ride until I die. Cause I got me for life. Yeah. Ooh, I don't need a hand to hold. Even when the night is cold, I got that fire in my soul. And as far as I can see, I just need privacy. Plus a whole lot of tree, fuck all this modesty. I just need space to do me, get away what they're trying to see. A Stella Maxwell right beside of me. A Ferrari, I'm buying 3. A closet of Saint Laurent. Bigarren kaferako tarte berri bat otu zait. Eta zuen onespena behar dut, baina uste dut astero egin behar dugula. Bai? Bai. Gure onespena behar du Gartxot. Nik izenburuari harrapatuta ja datxegit. Badakizu zein dan lerroburu horren azpian dagoen azpititularra, ez da? Ez. Zuen onarpena behar dut, baina bestela ere nahi dudana egingo dut. Bai, noski bai ez. Goiuri, eta hala izan da dira. Eskerrik asko Gartxot. Beraz, astero. Astero. Bai, eta izena izan daiteke jendea ez dago burutik sano. Ez bazaizu gustatzen izen hori, izan daiteke jendea burutik eginda dago, burutik jota dago, ondo ez dago, sano ez dago, harrikada dauka, ganbaratik ondo ez dago, burua pitzatuta dauka, zoratuta dago, erotuta dago. Edozein esapidek balio dit pertsona batzuek duten jarrera ulergaitza azaltzeko. Ados. Yeah.
And I don't like talking to strangers. So get the fuck off me, I'm anxious. I'm trying to be cool, but I may just go apeshit. Eta gaurkoan, jendea zago burutik sano tarteko protagonistak Nicolas Malgafna izena du. Ezagutzen duzue? Nik sonatzeit. Hernaniko alkatia, zein. Ba, normala da ez ezagutzea. Agian ezagutuko duzue bere nemesia edo bere etxaia Bibi Rexa abeslaria. Albaniar jatorriko abeslari estatu batu barra da, eta duela egun batzuk kontzertu bat eskaintzen ari zen New Yorken. Kantaria Manhattango Pier 17 antzokian ari zen Best Fucking Night of My Life deituriko birako emanaldi bat eskaintzen, jendartetik norbaitek telefono bat jaurti buruan jo eta lurrera erori zen arte. I don't need a hand to hold, even when the night is cold. I got that fire in my soul. Holaxe, entzuten duzuen bezala. Kontzertua ikustera joan zen zale batek mugikorra jaurti zuen eszenatokira eta begian eman zion abeslariari. Gertakariaren bideoetan ikusi daitekenez, Rexa belauniko erori zen erasoaren ondoren, eta inguruko ospitale batera eraman zuten puntua jasotzera. Salaketa jarri zuten oski. Eta salaketa kriminalak dio kontzertuko lekuko batek Nicolas Malgafna 27 urteko erasotzaileari honako entzuntiola. Saioaren amaieran telefonoarekin jo ote nezakeen ikusi nahi nuen. Barregarria izango zelako. Every time. Yeah, lonely nights I laid awake. Pray the Lord my soul to take. My heart's become too cold to break. Bibi ondo dago, astelenean Instagramera jo zituen argazki batzuk, ezkerreko begi ubelduaren lehen planoak baita ere. Malgafna atxilotu egin zuten eta 3. graduko 2 eraso delitu egotzi zizkioten. 2. graduko jazarpen bat, 2. graduko jazarpen larrigarri bat eta 3. graduko eraso saiakera bat. Bere burua ordea errugabetzat jo du. Eta bere abokatuak esan du, zale gisa Malgafnaren asmo bakarra zela Rexak bere telefonoarekin argazki batzuk egitea eta berari telefonoa itzultzea. Ez omen zuen inoiz Rexa Andrea zauritzeko asmorik. Zer gertatzen da munduan? Nola da posible kontzertu batera joan eta burura mugikor bat botatzea? Zer iruditzen zaizu ez Inigo Gartxot? Bueno, nik badakizu aspalditik estintzioaren aldeko kanpaina egiten abiela, eta you just add another reason, esaten den bezala. Ez zait iruditzen ez dakigula kontzertuetan jarrera hona dukitzen, ez dakigu gizaki izaten baino bai, ez dakit, ez zaita adibiderik okurritzen. Ero, haber ze pasatzen zaion tipo ni, baino ez dakit. Nei ere zer esan, ez dakit, ez dauka buelta asko asuntuak. Jende ez dago buruti ondo. Jendea ez dago burutik sano. Duela hilabete batzuk. Gaina, barkatu. Bai ez, esan. Ez, deigarria egiten zaitela gainera, gauza bat gaizki egin eta doble okertzen du gero gainera alako, ez dakit, justifikazio eskax bat entzutea, ez? Hau da, zer dago horren atzen, bintzat onartu. Ez du horrek barkatzeko zaite, baina onartu bintzat, ez dakit. Doble gaizki iruditzen zait. Hau ez da zuek solasteko gaia, baina amets ikusiut mikrodik hain gertu, Ibai, Areta, amets, arratsaldeon iruroi, eta ongi etorri. Arratsaldeon. Ondo zabete? Bai. Bale. Momenturen batean zerbait gehitu nahiuko bazenute, zuen oholtzetako esperientziatik, noski ongi etorria da zuen aportazioa, baina ez dizu egun marroietan sartu nahi. Bi aukerak hortzen mai gainean, askatasuna, aurrerako tatzerako. Baina tira goiuri. Esan nahi nizuen ez dela adibide bakarra, azkeneko hilabetean edo Alicia Keys kontzertu bat eskaintzen ari zelako Vancouverren, Kanadan, Empire State of Mind abesten ari zen, eta esan zuen, jetxiko naiz antzokiko lehen lerrora jendeari eskua luzatzera. Eta bapatean emakume batek bi eskuekin aurpegi heldu zion, beregana tira egin zuen, eta musu potolo bat eman zion masaian. Bideotan ikusten da Alicia Keys nahiko deseroso sentitu zela, eta lortzen zuela emakumearengatik aldendu eta kontzertuarekin jarraitzea. Baina nori okurritzen zaio norbaiten espazio pertsonala horrela inbaditzea. Zoritxarrez jende gehiagiri ez. Baina egunerokoan ere bai. Ez da uste dute esku eman eta bi musu ematearen kultura patriarkal horrekin ere emakumezko hori pairatzen duzuela eta nahiko ikusten dugu oraindik. Nik batematean lagunen bat izan diotu, ez da guntza bi musu ematea superforzau, bere jarrera etzen para nada bi musu ematekoa eta hortik hasita, gure espazioen inbasioa, ez dakit, pedagogian adituen arabera ere, eta nahiko ados nago, aurren espazio intimoiek eta euren korporalidaderen errespetuaren nahiko eskasi izaten da, eta
hortik abiatuta, ez dakit, Alicia Keys ikusi eta flipatzen duen emakume honera arte. Are okerragoa, Alicia Keys lanean ari delako une horretan, etzaigu bururatzen ezakit norbaiten hitzaldi bat entzuten egon, eta altxa egingo naiz eta buixu bat emango diot masaian, eta abeslariekin aldiz, gertatzen da horrelakoa, ez? Aktore eta abeslariekin oso famatuak diren pertsonekin galdu egiten dugu pertzepzioa pertsonak direla, ez? Bai, egunerokotasunan igualain presente daude, ez? Batez ere gaur egun, informazio eta iruditeriaren bombarde honetan. Nik uste hori dela arrazoia, ez? Ez dutela ikusten atzean dagoen pertsona baizik eta proiektatu zaien irudia, ez? Eta orduan igual hori iskusa o ez dakitze bezala. Rosaliari behin baino gehiagotan gertatu zitzaion motomamiko biran Buenos Airesen, Argentinan, kamiseta bat eta eskutitz bat besterik ez zizkioten bota, baina abeslariak abestari utzi eta esan zuen, gauza bat bota nahi balin baduzu mesedez, bota ezazu kontuz eta punteria onarekin. Ez zuen askorako balio izan, handik egun batzuetara, San Diegon, Amerikako estatu batuetan, La Rocha asorta batek jo baitzuen zuzenean aurpegien. Naves espaciales o barco de vela, si vives tranquilo o vives con guerra, si ya te enamoras. Baina zeren ondorio dira horrelako portaerak, Xavier Baliño musikakazetariak liburu bat idatzi du, kontzertuetako bitxikeria kontatuz eta berak argudiatzen du adrenalinarekin lotuta dagoela hau guztia. Jende askorekin zerbaiten partaide izatearekin eta intentsitateaz bizitzen ari dela erakustearekin. Berak dio jendeak ekitaldian parte hartzeko duen modu bakarrenetakoa dela, hori ona edo txarra izan, eta hori egin nahi duela, pixkat protagonismoa nahi duela jendeak. Tú siempre callado como los mayores, yo te contaré sin adornos flores y me toca estar donde no quiero estar. Esto no es el mal que... Hemendik mezu bat, gure entzulei. Ez bota ezer eszenatokira, ez dauka zentzurik, ez da inoiz ondo aterako, hau da, gertatu daitekeen gauzetako bat da, abeslariari aurpegian ematen diozula eta min egiten diozula, eta beraz, azezale txarrazaren, zezale eta ze pertsona txarrazaren. Bigarrena, botatzen duzu eta urruti botatzen diozu berari ez ematearen, eta orduan berak ez du ikusten, eta listo, ez du ikusi eta zuk ez duzu bueltan ezer lortu. Eta ikusten badu ere, ze onura ekartzen dizu zuri horrek. Beraz, guretzat, hori, mezu argia da, ez bota ezer eszenatokira. Eta gutxiago ibilbeditarrak balin badira holtza gainean daudenak, hemen parean dozkagu eta bestela guri botako digute kaso errua, oraindik ere. Arratsaleko 7:04 minutu eta esan da esan gabiltza, hementxe dauzkagula eta aurkeztuko ditugu segituan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Goldea zer zen oso txikitan jakin nuenik. Aitaren jaioterri izandako baserrian ibiltzen ginelako astebururo arreba eta biok. Eta beste gauz askoren artean hori ere ikasi genuen. Erein behar den edozerk lurra behar eta hau ere irauli egin behar dela esaten zuen aitak. Norbera bezala bizitza den loraldian. Bueno, hori ez zigun esan, baina ikasi dugu bidean. Oroitzapen hau armairuan gorde eta bizitza etorri zen eta lokatza. Galdera ikur forman beti. Baina eskerrak bideari ikasi ditut zenbait gauza. Gure gaurko gonbidatuen gixan adibidez, musikak eman dit lokatzari norabidea ezartzeko indarra. Lurberriak astindu eta ikusi dut bihotzaren perimetroa zarago den edozer antzu dela niretzat.
litekenerako jauzian ere gogoa identifikatu dut bidezidor bakar bezala. Gainera, erreminari irrimin esaten ere saiatzen naiz espalditik, baina beti ezin dut. Hala ere, izatean euri egiten duenean argi daukat kantatzea dela niretzat xirarik eraginkorrena. Eta zergatik goldearen inguruko hausnarketa hau, erotuta altzaude gartxot, bai, beti, astazkenero. Baina, goldea izena du gaurko taldearen 3. diskoak. Eta gainera, gaur aurkeztu ditudan emozio hauek eta askoz gehiago ere sortu dizkit. Ibilbideko lagunak ditugu gurean, berriz ere, Arratsaldeon, Amets, Areta eta Ibai, ongi etorri gurera, eta eskerrik asko, gonbita onartzatik, zen guz zaudete? Ongi, ni pizkat nerviosa jarri naiz. Hori da asmoa. Ez, bueno, etzen duten jakingo, baina bai, hau da, nire sarrerak eta pixka datorren taldeari omenaldi txiki bat egiteko ez dakit nola esan, opari xumea sarrera gisa. Baina, bueno, hasiko dugu elkarrizketa, nervioak alboratuta, 2 bete inguru izango ditu, ez? Zuen 3. diskoak, lehenu biratu eta Spotify, baina baztu intzait, 2 bete inguru bai, ez? Bai. Eta hilabete hauetan ja, kontzertu batzuk jo dituzue, horietako batean egon naiz. Galdetu nahi nizuen, badatozte gehiago, baina 2 bete honetan, pixkaz sentsazio pilatu dituzuen beti galdetzen da, ez? Diskotik estenatokirako jauzi hori nola izaten ari da? Ongi ez, orokorrean... Izat oso fuertea. Fuertea ze zentzutan, emozio aldetik, intensoa? Bai, uste dut espero genuela edo imaginatzen genuela pixkat izanen zela hasiera potentea, bueno, prozesua ere izan delako bastante luzea, lan handia egin dugu, ez dakit, sentitzen genuen, bueno, ez genekien ze pasako zen, baina guretzat bai izan barzela zerbait potentea, eta uste dut egin ditugun 4 kontzertu hauek, lehenengo 3 batez ere, hori aretotan eta aurkezpenak izan da, ez da ginetzat hitza da fuertea, oso fuerteak izan dira. Gainera, erabaki bat izan delako, hasiera horrelako izatea. Ez? Bai, bueno, eta pustu moduko bat ere. Horrelako adiozuenan entzuleak ez badaki, ze esan nahi dezue? Eski ni egon nintzen intxorrondon, hau azabalik, baino ez zegoenan mundu osoa, asko bai, baino ze esan nahi dezu horrekin? Nitzat, azteko da zuk antolatzea kontzertua eta kudeak eta guztia zuk egitea eta tokia alokatu edo laguntza eskatu alokatzeko eta dena montatzeko, pixkat zuzara batean erantzule osoan, gauza guztietarako. Eta gero, argiekin ere egin dugu diseinu berezi bat, eta guretzat berria zen argi teknikari batekin lan egitea. Eta hori pixkat hartu duela igual kontzertuak forma show edo, ez dakit. Eta horretzen ere, egin dugula aretoetara bateko apustu hori, ez, jendeak sarrera erosi behar zuen kontzertua ikusteko. Erosi eta gainera, 3 kontzertutatik 2 eserita ikusi. Bai, gotzen naiz, bai. Zentzurtan ere bazen pixkat arriskatua edo, ez? Bai, hori ikusten da, nik sentitu nuen Intxaurrondoko kontzertuan, orain aipatu zuena gainera argitu izki gauza, baina ez da bakarrik, ez dakit nola esan, teknikoki edo produkzio aldetik kontzertu berri bat, formato berri bat, eskaintzeko nahi hori, baizik eta Ibaik esan du bezala, gauzak pixkat nola egin estenatokian, baina estenatokitik kanpo ere, bide hori ere zuen neurrikoa izatea, ez? Askotan neurrioek pixkat desintegratzen duzten beste kanpo faktore hori alde neurria babestuta, ez? Ederra izan zen kontzertu hori eta argiak aipatu dituzuna niri ere oso digarren zitzaidan stage production, edo esaten den zera hori, zuen musika bezala ez zuen behar estenik, baino bazuen behar den dena, edo ez dakit nola esan, bazen alako, zaila nahi zola hitzak aurkitzen, baino oso minimala era berean, baino potentea ere, eta izugarrizko apustu ederra iruditu zitzaren. Eseri eta ikustearena ere bai, naiz eta komentatu zuen kontzertu eta gero niri pasazitzen pixagurearena, esaten dana. Eta hor, eserita zaudenean, ez da zure ondokoa bakarrik enteratzen ez, pixagura duzula, baina oso esperientzia ederra izan zen. Goldea 3. diskoaren arira, kolore anitzekoa da niretzat, gero sakonduko dugu soinuan, baina beti iruditu zaite kolore horrek hausnarketa kolorea duela. Eta zuei galdetu nahi zuen, Goldea kontzeptu bezala, disko bezala, zuek ze transmititu nahi zenuten, ideia kontzeptual bezala, ez naiz soinutik ari baizik eta
kontzeptualki edo, hori nola jaio zen? Esango nuke ez dagoela... Bueno, gertatzen zaigu askotan ere, kanpotik jasotzen duzunean feedback hori batean esaten duzula, bai, egia da. Osa, badago dena biltzen duen zerbait, baina ez gara gu oso konstientere momentuan. Kasu honetan diskonekin, aurrekoan ez bezala, disko bai izan dela gehiago bilduma bat, kantu bilduma bat, momentu jakin batean sortutakoak, eta gerora izan da pixkat goldearen kontzeptu hori erabiltzearena. Baina, ez da, gehiago da gauzak egiteko modua eta kantuak egiteko moduan dago pixkat goldearen irudi hori esango nuke. Eta nik esango nuke, ibilbedik ez duela inoiz edo behintzat oso gutxitan elkarrizketa bat izan pentsatzeko zeren inguruan ingo dugu disko bat edo zeren inguruan ingo ditugu datozen 5 abestiak, ez. Lehenengo etorri dira abestiak eta ideia zehatzak eta gero etorri da disko. Bale, ulertzen eta ez dagoela, ez dakit nola esan bai, kontzeptua ez dela abia puntu bat, baizik eta kontzeptua dela jartzen zaion lazoa. Gero biltzen dituen. Hori da, biltzen dituen. Gustatu zaitu, aipatu dezu nahi bai, eta beste horiek nola datoz? Forma beti igualean ez dut uste, aipatu dezu garai konkretu batean egindako zerbait dela, nola etorri ziren abesti horiek? Hau da, prozesua beti esaten denez, nola konposatzen dizu, ez, baina prozesuan nola etorri zen bazuen norbaiteke sentsazio bat, 2, 3, 4, 6 edo abesti oso bat egina, taldera eraman nola funtzionatzen duzu hor? Izan da pixkat kantu bakoitzak bere bide hartu du, eta egia, letrak justo Erreminarenen letrak enduta, Eider Rodriguezena dena, besteak ametsen eta nireak dira. Eta, bakoitzak pixkat bere kantuekin hasierako ideia hori edo, hasierako bozet horiek hartzen dugu lokalera eta hortik sortzen da bestia normalean, ez? Esango nuke gehienakola izan direla. Ametsak aipatu da askotan, baina asko aldatu dira kantuak lehen ereindako lehengo azitik lurrari eman dizkiozue buelta batzuk, ez? Bai, asko aldatu dira, egia esan. Eta prozesu hori nola bizi ezuezen, hemen asko aipatzen dugu, baina ni ere etxean eta logiken horrean eta pantaiaren kontra eta nire kontra mende bat igarotakoa naiz, nola kudeatzen da abesti batei etengabeko perspektiba emate hori, ez? Ez da galdetuko betikoa, nahizago abesti bat bukatuta, ez da inoiz bukatzen. Baina, Ibaiek izan duen bezala gero interpretazioa datoz eta feedbackak, baina, daukazu hola alarmaren bat edo, edo honi oraindik 10 kilometro falta zaizkio. Nik uste bastante konsensu zerabakitzen dela, ez? Noiz dagoen bukatua kantu bat. Beti dago baten bat lehenago utziko zuena bukatua, beti dago areta esan ez. Baina, niretzat igual kuriosoena eta batez ere azken disko hontan bizi izan dudana izan da hori ideia bat izan, eta naizta jakin ideia hori taldera eraman, eta gero bilakatuko dela ez dakit zer, egia da, nik behintzat nire ideia, kantu ideia txo horiekin bai egiten dudala, ez dakit imaginatzen dut, ez, nola nahiko nuken izatea bukaeran. Eta egia da batzutan, depende ze pausotan ikusten dudanean asko desbiratzen dela nik buruan nuen horretatik, batzutan bai esaten dela, no era esto. Baina aldi berean, konstiente naiz, ni talekide bat naizela, 5 garela, eta kantu hori ez dela nirea, dela ibilbediren kantu bat, eta nik eraman dudala, hori, hasi bat, baina denen artean ureztatzen dela, eta horrela nahi dudala gainera. Eta uste dut, nik behintzat bai egin dudala ariketa bat, como de, metxe, ya está, pues hau ez da zure buruan zegoena, eta ez da okerrago eta ez da hobe, baina ibilbedirena da, hau dena duelako, ez? Eta ez... Bai, niri, zure klubeko naiz, eta ariketa hori etengabe egiten duan goza, gainera, iruditzen zait ez dela egotik jaiotzen den zerbait, jendeak askotan uste du norberaren egoa dela, ez? Nik egin, eta gehiago iruditzen zait, zuk aipatu duzu bezala, norberak sentitzen duen sentsazio puro horrekiko fideltasuna galtzen egon bazina bezala, ez? Baina, aipatu duzu, taldeak ematen dio beste gain balio bat, nik uste ez dela egotik, dela pena txikitik, ez, baina diot, askotan talde dinamiketan neri ere pasazaite, etxetik gauzaten, eta kriston emozionatuta eta gero, eta esan, baina ez da ego, zera bat da, zuk diozun
zakit, maitasun edo zea hori nere uste apalean, Piskat, diskoarekin jarraituz, jotzeko daukazuen sentimentu eta gaitasuna zaratago, horrez nahi sartuko, niri pertsonalki, zer diozun inigo, hausnarketa soniko bat, hainbeste gustatzen zezkizun horietakoak. Lehenengo, gaurko egunez, lehenengo aldiz agertu da hitzori soniko. Ea elkarrizketa bukatzerako, zenbat aldiz esaten duen Gartxotek soniko. Soniko. Oso digarria egiten zait, zuen instrumentoen arteko dinamika. Zen askotan pianoa, biolina eta gitarra elementu nagusitzat dituzten taldeetan iruditzen zait askotan informazio asko egoten dela, ez? Eta ibilbediren kasuan deigarriena, ahotsez aparte, egiten zaitena da instrumentuen arteko dinamika eta ideietaz ari ginen, baina orain instrumentuetara jota horrere nola antolatzen da hori. Hau da, dinamikak nola sortzen dituzuen, nola da prozesu hori? Hostia, egia da baduela... Osea, ez dugu inoiz egin... kantu honetan sartuko dugu... diskonetan saxoa ez, baina... Biolina kantu, ezakit, gehitzeko bezala ez, jazta, sartuko dugu eta gehituko du. Ez, izan da... Gehiago pixkat... eskatzen ziguna kantuak, eta topiko banda ere, kantuak eskatzen dizula ezagitzen. Ez baina intuizioak egiten du hor paper... Hori xamar nuen, zen, askotan jende askori eskatzen dio gehiago, ez? Baina intuizioak ere badu batzutan neurritik edo neurri gabetasunetik. Eta zuen planteamenduan hori egiten zaite, kuriosoa orduan esaten nuen, jota... Norbaitek ideia, aipatu dituzun ideia oitako bat, pianoarekin edo gitarrarekin, eta gero akaso ez da erabiltzen oinarrian ideia sortu duen instrumentu hori ez, eta instrumentuak badute testura bat, badute zea, eta egitzen zait oso kuriosoa, baina bai, intuizioa izango da, erantzun azkarra. Ez dakit, berdin zaigu... nola esplikatu hau. Badira kantu batzuk ez gaudenak, denak. Ez? Bada kantu... Bai, ez zaizuela joia zeinek zejo, da osotasun horren bilatze bat, ez? Lokatzarena kantuan, guk orain, aretak eta biok bai egiten dugula zerbait zuzenekoan, que no quede raro, baina berez, ez dugu deus egiten grabaketan txorradaren bat, baina ez gara beharrezkoak eta horrek ere ez digu komplejurik sortzen edo, ez? Hala, eta nik zeginen dut, pues igual ez duzu deus egin behar, ez? Osa, kantu hau hola da, hola funtzionatzen du, eta eske zerbait gehitzea litzateke kentzea, eta ez dugu arazorik esateko, pues nik hemen entzuten dut, eta punto. Interesgarria. Ahotsekin ere, galdetu nahi nizuen, pixkat dinamiken asuntoan zen, ez da oso... Oikoa eta ni oso zalea naiz talde batean 3-4 pertsonek kantatzea eta ahotsa ere instrumentua da, onena gainera. Eta hor nola, hori da, galdera asko interesatzen zait pertsonalki ere hori nola banatzen dezuten, intuizioak ez du balio, areta esan nahi dute eta timbreak edo norbaitek idatzi badu letra bera bota behar du, logikoena hori irutuko litzaidakeneri, baina... logika, barkatu. Nola sortzen dira, nola antolatzen dira ahotskapak ibilbedin? Letrena bai izan dela igual diskon. Aurrekoan ez hainbeste, baina honetan bai pixkat ametsen letrak ametsek kantatu ditu eta nireak nik. Gero ere musikare guk sortu dugulako kasu honetan igual, ez? Bai, ez da erabakirik egoten, no? Osea, ibai heltzen baldin bada ideia batekin, seguramente helduko da akorde batzuekin, edo ez dakiz melodiarekin, eta bere ahotsarekin sortua baldin bada, pues, egokina da bera kantatzea, zentzu handiena du bere ahotsarekin izateak, eta letrarena, depende ze gai den, berdin da pixkat, baina depende ze beste den, pues igual ez du zentzurik ere beste batek kantatzeak, ez? Bai, ez dakit, ja zentzua eta zentzu eza aspalditik galdu nunik. Hora, nik eta txiki bat planteatu nahi nien, gustatzen zaizuen, hiruak kantari finak izaki,
Nahiko nuke batak bestearen kantatzeko moduaren kualidade bat azpimarratzea, asko gustatzen zaiona. Ez pasaizue okurritzen ze gaizki gatuko zaten, baina ulertzen diazue. Kualidade bat baino esan nahiko nuke berezitasun bat. Hau da, baino batak ez pasaizue okurritzen ze gaizki gatuko zaten. A ber, ze gaizki gatuko nean behaien artean, ez gure programa edo zean. Baina eski gero etxea kotxian batea bueltatu bardialako. Horretak esaten nuen. Asnetek egin. Bai, ametxe garbi ikusi du. Nire ustez. Nik errez du, dago ez dute. Bai, nire ustez. Ibaik, berdin da zer, oso ongi defendatzen aldu holtza batean. Osa, badu presentzia bat, bai, oso ongi defendatzeko edo zer. Konfiantza aldetik esaten duzu akaso? Bai, baina ez bakarrik hori, ez bakarrik, osa, alduz izan konfiantza eta gero izan txapuzero bat, eta ez da hori. Ahotsaren koloreak berak, ahotsak kolokatzeko moduak denak ematen dio akaso ez, pixkat horre defendatzeko almena edo ez egit. Bai, izan nuke gai dela oso modu diferentetan kantatzeko egoki. Eta aretaren kasuan asko gustatzen zait, diskoan dauden ahotsik guapoenak berak proposatu ditu, seguro. Beti da, buelta bat gehiago ematen diena kantuei eta proposatzen duena, pues igual hemen ahotsa usartzen baldin bada, eta da zerbait, nik badago ahotsen bat hortik nik esaten zen niona, areta nire palo. Eta geratu da. Bai, eta hor dago, eta posten naiz pila bat. Horra bateaz. Uste dut hori dela. Beti, detaile, ez dakit, kantuak edertzen dituzten detaile horiek, zentzu guzitan, baina ahotsen kasuan ere uste dut bereak direla. Akaso bigarren, ez dakit nola esaten zain, gauzei bigarren, hirugarren eta edo behatzigarren buelta ematearen, bale, areta da hori, identifikatu dugu. Zuki bai, ze aportazio. A ber, ez zaitu zet kompromesu baten, neri galdera politxa iritu zait. Bestela gainera ez dugu pentsatzen. Piskat, elkarren talde aiteko, bakizu. Coaching. Esango nuke ametxena, eta berak, gauza asko, baina berak esango duzetz, baina nietzat teknika. Gai izatea kantatzeko gauza batzuk fisikoki ez dakidanak. Hautsaren kontrola eta hori ez da? Bai, eta esango du ez, segurazki. Ametxe esan baietz orain, nola pixkate hausteko. Bai. Noski, esan noski. Nik ikustu du, nabaritzen dela asko musika ikasketak ametxen kantatzeko moduan. Bai, hori izango nuke. Eta aretaren kasuan, ados nago ametxek esan duenarekin, eta gehituko nuke timbrea, ze asko igual ez dugu entzun aretaren ahotsa diskoetan, edo ez lehen plano batean, baina timbre oso berezi bat du. Zakit oso ongi, baina da, zakit, a ber, nola zaten. Berezia, hori da, dagoen itzik politena. Da txorra bat, baina. Bakizue sartzen denean, ezakit, egurrarekin edo olako gauzekin, dagoena zulo bat eta sartzen denean zerbait, como perfecto, eta ematen duen sentsazio hori. Sentsazio hori. Hori, da... Enkajatzarena. Bai. Gozotasun hori, ezakit. Arotzarena ez dago oraindik, ez? Txanda pasa, a ber. Vale. Ibairena. Gustatzen zaidan gauza bat, eta gainera, uste dut taldean bera dela igual gehien aportatzen duen hau, bere hautsa dela, edo bere abesteko modua, edo hautsa erabiltzeko modua, oso bizterala dela. Orduan, abesti batek behar duenean desgarre punto bat edo, bera dela kapaza, emateko. Bera eta bakarrik bera. Orduan hori da. Alde pasionala, bueno, bai. Eta gero, ametxena, gehien gustatzen zaidana dela ahots bat, baino kantatzeko modu bat oso xumea eta hori da berezi egiten duena, ez? Gaur egun entzuten dituzula, justo lehen TikToken egon naiz, eta oteko berspila bat agertu zizkiet, eta denak floritura batzuk egiten, eta esakuzu, eske niretzako hau eza, ez?
berezia. Egin dituzu minutu batean 20 floridura, 20 dan. Bai, kafe honek azukre gehiegi dauka. Hori da. Eta ja ezakizu zer dagoen, zer den berez ahotsa. Eta uste dut amets dela justo kontrakoa. Eta kentzen dizkiola txorradika guzti horiek, noizean behin jartzen dio bat, eta erdoan ez dut, epikarik eta. Entzun bat. Ez, baino, asko gustatzen zaizen, orain dela gutxere hitz egin nuen lagun batekin, eta askotan, ahots batek zer dauka, zer ez du uki behar, oso subjetiba, baino, gaur aipatu dituzue, bizteralidadea barrutik egitarena, ahotsaren teknika eta kontrola, simplifikazioa, enkajatzearena, hau da, jakitean nun zauden ez, kolokazioa eta nun egon barzean, osotasun horren alde eta ez zure alde. Irutzen zaite, ahots batek behar dituen, kualidade guztiak dituzuela, akaso denak daukazue, batak besteari bota diozuen lore horietako bat, baina, bueno, ikusi beharko dugu ahotsen faktoria hau lanean, ez? Uste dut lehenengo kantu eskatzeko unea ere iristen ari zaigula, denbora bat oraindik lasai aritzeko, baina gero estutasunak iritsiko zaizkigu, eta hori ez dugu nahi, berazen izango da eskeniko diguzuen lehen kantua, irukote. Ozizitasun polita. Diskoan, kantu guztiak dira independenteak, azkeneko bilak izan ezik, jatorrian bat zelako, baina, bukatu delako kantu bikoitzu bat, edo, bi kantu izaten, eta horietako bat izanen da lehenengoa, Zitekenarena. Venga, bagoaz kantu nintzen. Keep Calm and Bigarren Kafea. Keep Calm and Bigarren Kafea eta entzun sintonia. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan ditugu berriz ere ibil beditarrak, bukatu lasai afinatzen eta egin beharreko ajusteak egiten. Areta biolinarekin ari da, Ibai eztulean, eta metxere prest, orain bai, nahi duzuenean irukote. Harri txiki batzu biltzen ditu nire esku aurrak, poltsiko txikienean ere kabitzen diren horietakoak. Gainean utzita bilatu dizkizut betzuloak, hor daude ondoko paretan, hor daude ondoko paretan, bateko atzlodiaren eta ondokoaren puntak elkartuta, bigarren eskua jarri duzu, lehenengoaren gisa berean. Lau atzek elkartzean sortu duten zulotxora, hurbildu duzu
bestaldean. Hor topatu dituzu bestaldean. Soineko urdin bat galtzer dizu lodunak. Eta bi begiarrut, eta bi begiarrut. Hemen txatean idatzi dugu norbaitek gora zuek eta uste dute bi hitz horrelako oinarrizkoekin laburtu litekela oraintxe gure laborategian gertatu berri dena. Badatu zibilbegitarrak gure entrevista setera bueltan, mikrofono asko itzali behar ditugu eta besteen beste ireki, baina dagoeneko eurak entzuteko moduan ere bagara. Karre begiratzen diote, hola kontzertu osteko aprobazioaren eskaera moduan, baina kantuaren ostian. Gero beste bat entzuteko ere izango dugu noski, abiatutakoa itxiko dute. Eta galdetuko diegu, hasi zarete lehen ere ez, diskoaren soniduaren inguruan, eta nik badu galdera bat, ez da egito oso nola planteatu, diskoak eman dit sentsazioa, taldea ez dagoela gehiegi zertara sonatu nahi duen pendiente, eta gehiago norbere sonidua zein den bilatzen. Ez da gira zaudeten honekin, eta kaos esango didazue. Ez, bueno, gu ere fijatzen gara hortik, sentsazio eman dit gutxi oso zuenean zaudetela eta oso polita iruditu zait apostu hori, soniduaren eraketa hori oso zuena eta oso koherentea goiti bera gertatzen dela. Ez dakit nola den hau, benetan oso horrela den edo? Ez dakit esaten, pixkat bai, ala ere, galdetzen digutenean, ez? Eta referentziak eta zer referentzia eta gure kasuan igual referenteak izan dira diskonetan soinuari dagokionez, jende asko. Ez hainbeste kantuak egiteko moduari dagokionez, kantuei, baina bai soinuari dagokionez. Baina ala ere, iruditzen zait bai bilatu dugula edo saiatu garela ere gure soinu propioa sortzen, nolabait. Eta asko du, ze, bueno, guk grabatu dugu diskoa, orduan guk nahaztu dugu, orduan horrere ez da egon hainbeste kanpoko faktorerik, ez? Eta gureak izan dira erabakiak azken momentura arte. Orduan horrek nahi ala ez ematen dizu, sentsazioa eta pixkat ideia hori, ez? Eta niretzako zeo zer, ibilbediren gauza divertido bat, da, gauza funny bat. Da, hori, abesti bakoitza egon daitekenez estilo batean, estilo ezberdin batean, ez dela beharrezkoa ere guztiz definitzea ez estilo eta ez soinua. Orduan, nik uste dut hori, soinu propioaren bilatze hortan, gure alde egiten duela kantu bakoitza oso desberdina izatea. Zen azkenan hor jorratzen duzu, soinu zaku handi bat. Orduan... Eta bilatuan, nolabait, ze kantu guzti hauek, bueno, ez da, ustut ez dagoela kantu bakar bat ere, akustikarekin edo pianoarekin sortu ez denik. Eta gero ez dago akustikarik diskosoan, eta erabaki konstiente bat da. Osea, izan ziteken disko akustikoa pixkat aurrekoarekin konparatuta, antzekoagoa, aurrekoarekin antzekoagoa, baina erabaki bat izan da ez izatea, horrela, eta elektrikoagoa izatea, orduan. Bai, hartu ditugu erabaki batzuk, eta eragina izan dute, soinuan. Saxoa ez dago eta lehen entzun zaituztet soinu proban saxoa hilda. Nik ez dute zure terapeutarekin zerbait jorratu baduzu, bapatean hau irauli nahi amets. Hori ere autokonsiente bat izan da, edo kezkatu, edo saxoarekin zerbait gertatu da? Ez, pues, zazpi urtetatik nera manor musika eskola, konservatoria, ez dakiz zer. Eta egia esan ez da, ez dut inoiz izan nola txikimendu berezirik instrumentoarekin. Gainera gehituko nuke, ikasketak saxoarekin egin ditu danez, beti sentitu izan dudala igual presio bat, ez? Ostia, demostratu behar duzu darmatzezula 17 urte saxoa jotzen, sabes? Eta hori ez dut inoiz lortu
eta ez dut fortzatu nahi ere. Olako atxikimendu berezirik instrumentorekin. Aurrekoan ez dakit zuetakoren bat izaten niola ez, baina egon nintzen, justo ez dakit telefonoko bideo zer batzuk eta borratzen, eta ikusi nuen pandemia garaiko nire bideo bat, azterketa konservatorioan bidaliz behar izan nuelako bideoan, eta flipatu nuen, baina nik egiten nuen hau. Ez dut inoiz nahi izan ere, ez? Baina, hori, 7 urtetan musika eskolan hasi eta instrumentu hori hautatuta, iaz arte egon naiz instrumentu horrekin, eta egia esan nuen gogoa pixkat hortik aldentzeko. Ez dut esan nahi, ez denik itzuliko noiz baite, baina momentuz... Niari nintzen pentsatzen, eneko sierrak entzuten zaituen, shout out. Olo! Ze gogorra, hau! Sierra, hemendi besarka da bat, tio. Denok ez du bartxo dezela pentsatzen, baina besarka bat hemendik. Iktikitixakin igual buelta itxauke. Eta trompeta, entzuten, nik trompeta zuru bezala ikasi nuen, orain ez dakit, ez da doa nola zan, eta garai batean irakurtzen dituen partiturak ikusita mareatu egiten naiz. Baina, eneko sierrari egin diodan aipamen txikiaren arira, eta goiuri gero egin marduen sorpresatxoa baino lehen, nire azken galderak badu pixkat gure inguruarekin zer ikusi horregatik diot. Sierra, eta gainera gaur justo txustak, Euskadi Irratian Lore Ostoak programan, ez dakit bakizu zer den, baina txusta, bainatan txustegi musikaria elkarrizketatu du Ekain Perezek, eta 10 abesti aukeratu bar zituen, pixka beretzako digarriak, eta zuen bat aukeratu du, besteak beste, eskerrak bideari, okerez banago, eta hor kontatzen zuen egin zenueten, ez dakit duela urte bete, urte terdi, 2 urte, alako 4 eguneko makrogira bat, berak afoniko bukatu zuela, ez dakiz zer. Eta horrek asko pentsarazit, zentzu honenean, eta ni pixkat honekin bukatu nahi nuen, zuen hausnarketa txiki batekin, eskerrak bideari, baina eskerrak ere daukagun inguruan elkar laguntzen garen, gauzak hasieran epatu dezuen bezala gure neurrira egiten ditugu, baina bada, hola, independentzia ez, interdependentzia polit bat, ez? Pixkat horren balorazioa, zuei bideak zer eman dizue zentzu humanoan, talde bezala, ari naiz, ze energiatik gertu mantendu nahi duzu taldea, ze energietatik urrune, eta horregatik eman du txustaren adibidea, zen badakit gogoan duzuela eta epikoa izan zela. Nik aipatuko nuke, justo duela, esan aste batzuk, baina igual hilabete batzuk, Xalba Ramirezekin izan nuen elkarrizketa bat, ez dakit hitza arrakastaz zen, baina asko galdetzen da, ez, arrakastaz musikarien munduan, eta oroitzen naiz partekatzen genuela hausnarketa bat, zela pixka bat, hausnarketa ez dela ez dakit nora heldu izana, edo ez dakit zenbat jarraitzaile izatea, eta hau ez dut esaten ongi geratzeko zebenetan sinistu dutola dela. Ez nora baizik eta nola, ez izango zen, ez? Bai, eta norekin, ez? Eta zentzu hortan nire ustez, edo nik behintzat taldearekin sentitzen dudan arrakastarik handiena izan da jende berri bat ezagutzea, momentu hontan oso gertukoa den jende bat, eta espazio batzu jende horrekin konpartitu alizatea musikaren bitartez, ez? Eta, bai, de hecho, orain ari gara pentsatzen egin dugu berriz beste bira bat, hola egunekoa fizisekin, baina niretzat, talde gisa, gure lorpenik handiena edo izan da hori, espazio batzuk sortzea musikaren bitartez, eta espazio horietan sortu diren harremanak mantentzea. Gainera, ez dakit sortea izan dugun, edo, igual helduko diren harreman txarrak, baina ez zigu tokatu inorekin. Osea, koinziditu dugun jende guziarekin, batzuken gehiago bestetzuken gutxiago, harremana mantendu dugu, eta ona izan da. Uste du sarraski egin behar dugula kantuarekin, azken kantuarekin aurrera egin horretik. Ados. Sarraskia. Sarraskia tartean letren analizia egiten dugu, eta letren inguruko galderak erantzun barko dituzue. Beraz, hasieran esan duzu urduri jarri zarela, sarraskia tartean are urduriago. Ez dakitzea bestirekin hasi. Badau, komodin nien bat aukeratzeko, erabiltzeko aukera. Ez, bestela gartxotek erantzuten dut hori ez dugu nahi. Ni naiz komodina. Ezin da erabili. Bai, debekua iritsi zaigu. Bai, betatuta nago.
Bale, 10 minutu beranduago, puntu zuridun soineko urdin bat eta dantzari estiloko zapata beltz batzuk bistaratu zituen zebrabidearen bestaldean dio itsasaraukek damutzen ez direnak liburuan. Karmele Jaiok urte bereko liburu batean aipatzen du, kotoizko soineko urdin bat darama, ez dakit soineko ala kamisoia den. Eta Angel Ertxundik berazken liburuan, tristuraren dirdaia nagusitu zitzaion begietan, eta hizketan hasi zen, soineko urdin bat gogoraratzen dinat. Zuek zitekeenarena nabestian soineko urdin bat aipatzen duzu. Zer gertatzen zaizu artistei soineko urdinekin? Bueno, bastante erantzun erraza, menos mal. Kasu hortan, bueno, nik buruan nuen irudi baten deskribapena egiten dut kantu hortan, eta zintzoki, pues, egun hortan hola nengoen jantzita. Osan da. Eta listo, ez dago misterio berezirik. Ez dugu misterioa behar, egia behar dugu, eta hori egia balin bada, ba, listo. Aurreko diskoan, Klimt, John K. Samson, Old Seed, erreferentzia pila bat zeuden, oraingo honetan izena bizenekin ez daude, baina izkutuan badaude. Hombre, pertsonak? Erreferentziak horrela... Igual gertuagokoak, ez? Eskizak itongi ulertzen nahi nahi referentziak zerenak. Claro, aurreko diskoan bazauden, ez? Ba, izena bizenekin, adibidez, ba hori, edo Klimt, edo Old Seed, edo Samson, horrelakoak sartu zen dituzten, eta oraingo honetan, horrela izena bizenekin, ez daude, baina... Baina urrutikoak igual ez daude, ez? Ez da... Izan da igual... Komodin. Geratu zaigu, amets, izoztuta. Ez. Osa, kantu, uste dut, diskontako behintzen nire kantuetan agertzen den jende guzia oso hurbileko jende bat da. Eta... Vale. Beraz hurbileko jendeari egin diote lekua disko honetan, bai? Eta azkena, Beltxarga beltza diskoan, Urrobi kantan dala diskoko 8. abestian, harri sendo bat da, uretan diren biankek behar duten guztia, esaten duzu. Disko berrian, 8. kantan baita ere, erreminanera diturikoan esaten duzu, denborak lehuntzen du harria. Eta diskoa imaitzen duzu esaten, harri txiki batek biltzen ditu nire esku aurrak poltsiko txikienean ere kabitzen diren horietakoak. Harri sendo batetik harri txikietara. Joan zarete pixua galtzen, eta pixua izan daiteke presioa, izan daiteke beldurra, izan daiteke urduritasuna. Wow, harriak. Urrengo diskoa. Zuk ez ikusi... Arrituta utzi. Baina Ibai ari zen hola buruak estanda egin diola irudikatzen. Baina, gertatzen gauza, eta igual ez duten antzungo galderari ze. Baina, batzutan egite ditugula ametxek eta biak nahi gabe erreferentzia... Autorreferentziak, ez? Baina, bai, oza, Urrobiren letra nirea da... Erreminanena Eider Rodriguezena. Beste ametxena, eta batean gerora kontuatzen gara igual... Lotura dagoela. Baina lotura txiki... Lotura harrika da kasu honetan. Bai, eta ez dakit osongi zergatik den, eta harrien kasu horretan, karo, nik kontatzen aldut nire bertsioa beste kantuarekin, eta zurea honekin. Baina guapo dago, zen ikuste dut, incluso lehenengo diskoan, ere badaudela harri batzuk, eta nireak beti dira oso txikiak nire harriak. Nirea zen oso handia. Bueno, handia, pertsona bat aguantatzeko modukoa. Zuek harriekin jolasean jarraitu dezakezue, baina guk arratsaleko 6 bueltan ditugu eta beste kantu bat daukagu oraindik zuei eskatzeko. Beraz, esker mila gurera berriro hurbiltzeagatik, izango ditugu aukera gehiago etorkizunean, hori seinalona izango da, baina konta iguzu zein izango den azkeneko kantu hau, hori pixkat bideratu dugu, eta rematea emaiozu eta. Vale, bueno, bigarren kantua izango da, lehenengoaren bigarren parte bat edo. Litekenarena. Hasiera batean kantua hau zen, orainoko dugun kantuaz, eta gero sortu zen lehenengo partea. Beraz, pixkat alderantzizko bidean, baina hause izan zen hasierako ideia edo.
Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan berriz ere ibilbeditarrak prest litekenarena eskaintzeko. Orain areta pianoan izango du, orain gure kamarak eta kokatzen bagabiltza, egon lasai eta segituan izango gara prest eurak entzuteko. Lasai ego Juri, lasai. Zein da arazoa? Prest balin badaukagu. Nahi duzuenean. Harri txiki batzuk biltzen ditu nire esku aurra, poltsiko txikienean ere kabitzen diren horietakoa. Nik aretak sustin pedala altxarte nuke txalo egingo. Eskerrik asko, irukote, ez bagoazia, arratsaleko 6 hortxe hueltan ditugula. Mila esker, izan ondo, bideari eskerrak emateaz gain bidea gozatu, eta gurerako bidea ezaztu, eta horrengo batean ere egin bidea lasai. Zaindu zaitezte, gu bagoaz aurrera eta segituan informatiboetara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gelditu makinak. Korrontearen aurka joateak energia asko eskatzen du. Pentsa, marea bizixiagoetan geldirik mantentzea bera zaixamarra suertatzen bada. Gizakiaren ezaugarria da ordea, ingurua bere probetxurako baliatzea, eta nola ez, korronteak indarra badu egongo da modu